Ignitius spin-off bat da, eta Andaluziako osasun zerbitzuari, naiz Granadako Unibertsitateari dagokie. Ura Bilboko Bizkaia Bikeko egoitza nagusian dago. Startupa 2018ko urtarrilean sortu zen, bi erakundeen arteko elkarlanetik, 2009 urtetik gaurdaino garatutako zenbait ikerketa proiektu egin ahal izateko. Ignitius garatzen ari da Fine Birth deritzon medikuntza gailua. Diagnosirako teknologia da, eta horren bidez, zehatz bezain eraginkor bereiz daitezke egiazko erditze goiztiarrak zein garai aurretik erditzeko sasi arriskuak. Munduan, 5 urtetik beheragoko umeei begira, garai aurreko erditzeak dira hiltzeko arrazoi nagusia. Europan bakarrik, 1,5 milioi haur jaioi dira egokiera horretan, eta munduan, erditze goiztiarrak 15 milioi dira denera. Garai aurretik erditzeko sasi arrisku batzuk egiazko erditze goiztiar bihurtzen dira. Osasun eremuan, hoiek antzematea funtsezkoa da. Pazientea ospitale eremu egoki batean erditu dadin, eta ura behar bezala hartatu eta zaindu dezaten. Halaber, oso garrantzitsua da erditze goiztiarrari lotutako sasi arriskuak atzematea. Horrela, saihestuko da osasuna duen pazientea sendagaiekin hartatzea. Horiei gehiegi lotzeak ondorio txarrak dakartzalako epe laburrean, ertainean naiz luzean. Ignitiusen Fine Birth gai da bereizteko denbora errealean garai aurretik erditzeko egiazko arriskuak zein sasi arriskuak. Gailua biziki erraza da erabiltzen, eta zehaztasun paregabea du egungo tekniken aldean. Teknologia horrek osasun sistemei dakarkien onura nagusiak hauek dira. Beharrezkoa ez den ospitaleratze kopurua murrizten du. Gutxitzen ditu amarentzat, naiz umekiarentzat, biziki kaltegarriak diren terapiak. Erraztasunak ematen ditu amaren zein ahairen trauma psikologikoa gainditzeko. Erditze goiztiarrak eraginda dauden pazienteei begira, jaio berriei onura egingo dioten esku hartzeak daude. Bada, espezialistei baimena ematen die dituzten baliabideak esku hartze horietan ardazteko. Obstetriziako ataleko lana optimizatzen du. Arintzen du espezialistek hartu behar dituzten erabaki subjektiboen kopurua. Murrizten ditu app faltsuen ondorioz premiazkoak ez diren ospitaleratzeei lotutako kostuak. Gutxi balitz bezala, teknologia hori garatu da gailu eramangarri baten antzosoa izateko. Esate baterako, point of care gisakoa. Horren bitartez, zeran laguntzen da. Garai aurreko erditzeen diagnosia deszentralizatzen, naiz osasun sistemen lan zama arintzen. Ignitiusen xedea hau da, diagnosi fidagarriko teknologia eramangarria eskaintzea. Lortu nahi da, ari eskerrak, haurduntzealdiari aurre emateko modu aldatzea. Hain zuzen, haurdundutako emakumeek, beren ahaidek, naiz osasun sistemek bizi behar ohi dutela.